ongi etorriak aurtengo EHSukako sarbidea, onarpena eta matrikulari buruzko hitzaldira. Hitzaldi hau lau ataletan banatuta dago, lehenengo apurbe kokatuko dugu ze egoeretan gauden eta zein da daukagun legedia, eta gero sarbidea eta onarpenari buruzko informazioa emango dugu, eta azkenik UPV-HUko graduen eskaintza eta gutxieneko nota nola aztertu ikusiko dugu. Az gaitezen atarikoarekin. Bueno, lehenik eta behin esan behar duguna da, prozedura ez dela aldatu azken urtetan, 2017 urtetik, eta alde horretatik indarrean dagoen legedia eta mantendu egiten dela. Baina kontuan izan behar dugu, pandemiak eragindako egoera gaitik, orduan egokitzapenak eta egin behar izan ditugula. Eta aipatuko ditugu bereziki bere momentuan. Hitzaldi honetan argi gelditu behar zaiguna da alde batetik sarbide prozedura daukagula eta beste alde batetik onarpena. Eta gauza desberdinak izango dira. Sarbideak esan nahi duena da unibertsitatera sartzeko baldintzak betetzen ditudala eta beste gauza desberdina da gradu bakoitzak jartzen dituen onarpen irizpideak eta gradu horretara sartzeko gainditu behar ditugun irizpide horiek. Legediaren aldetik esan dugun bezala indarrean dagoena azken urteko berdina da, baina urtero ministeritzak agindu bat atera behar du arautzeko frogako egutegiak eta zehaztapen nagusiak, eta aurten urtarrilaren 11an argitaratu da agindu hori, eta hor aipatzen dira komentatu ditugun aspektu hauek. Eta aurreko urtekin alderatuta, desberdintasun nagusia da pandemiari egokitutako hartutako erabakiak. Alde batetik, agindu horretan esaten dena da, ebaluatu beharreko gaiak eta edukiak mantendu egiten direla, hau da, ez dagoela murrizketarik gaitegian, eta beste alde batetik, azterketen egitura aurreko urtekoaren antzekoak direla, 2020 urtekoaren antzekoak. Dakitzuenez, 2019 urtera arte, azterketa bakoitzak bi aukera zituen, A aukera eta B aukera, eta ikasle bakoitzak horietariko bat aukeratu behar zuen, baina joan den urtean eta aurten berdin mantenduko da, azterketa bakarra izango da, baina hautazkotasun gehiagorekin bermatzeko guztiak lortu ahal izatea kalifikazio maksimoa. Orduan, egoera honetan eta legedi honekin azalduko dugu unibertsitatera sartzeko sarbidea lehenengo. Dakizuenez, UCE da izen ofizialea, unibertsitatera sartzeko ebaluazioa, eta orain bigarren batxilergoan zaudetenok, maiatzan edo ekainaren hasieran lortuko duzuen titula, unibertsitatera sartzeko froga hori egin behar duzue. Eta hor bi fase daude, sarbide fasea eta onarpen fasea. Sarbide fasea derrigorrezkoa da, eta fase hori gaindituz gero, horrek esan nahi duena da, graduko ikasketan sartzea posible dudala, hau da, unibertsitatera sartzeko baldintzak betetzen dudala. Eta beste gauza bat da, onarpen fasea, hautazkoa dena, eta onarpen nota hobetzeko balio duena. Sarbide fasean 0-tik 10erako nota bat lortuko dugu, eta onarpen fasean 10-tik 14ko kalifikazioa lortuko dugu. Bai sarbide fasean, bai onarpen fasean lortzen diren kalifikazioak onargarriak dira edozein unibertsitatean, baina unibertsitate bakoitzak gero kalifikazio horiekin gauza desberdinak egin dezake, da modu desberdinean erabil daitezke kalifikazio horiek. Nolakoa da sarbide fasea? Fase horretan, bigarren batxilergoan egindako irakasgaiak egin beharko dituzue, 5 guztira, orokorrak direnak gaztelania eta literatura bi, euskera eta literatura bi, Espainiako historia eta atzerriko lehenengo hizkuntza. Hau da, ingelesa, frantsesa, ala alemana, bakoitzak bere matrikulan duen atzerriko lehenengo hizkuntza. Eta gero, batxilergoko modalitateko enborrezkoa. Modalitatearen arabera, zientzietako batxilergoa ikasten dutenek matematika bi egingo dute, gizarte zientzietakoa gizarte zientziei aplikatutako matematika, giza zientzietako ikasleentzat latina eta arteko batxilergoen ikasleentzat artearen oinarria, guztira 5 irakasgai. 5 irakasgai horiek egin eta gero, egiten dena da irakasgai bakoitza zuzendu eta kalifikatu 0-tik 10era. Eta kalkulatzen da 5 horien batezbestiko aritmetikoa. Eta hori izango da sarbide faseko nota, 5 irakasgai horien batezbestiko aritmetikoa.
Batez besteko hori gutxienez laukoa bada, lau edo gehiago bada, orduan kalkulatzen da batez bestekoa batxilergoko notarekin. Hau da, kalkulatzen da sarbide faseko nota, unibertsitatera sartzeko nota. Eta nola kalkulatzen da nota hori? Bada, sarbide fasean ateratako kalifikazioa bider 0,4 eta batxilergoko batez bestekoa bider 0,6. Eta sarbide fasea gaindituta izateko, unibertsitatera sartzeko nota hau izan behar da gutxienez bost bat, hau da, bost edo gehiago atera behar da sarbide fasea gainditzeko. Eta hori horrela bada, bost hori lortzen badugu, horrek esan nahi du, unibertsitatera joateko baldintzak betetzen ditugula eta graduko ikasketan sartu ahal garela. Nota hau, sarbide faseko nota hau, nota honek mugagabeko balioa du, hau da, beti egongo da indarrean eta unibertsitate guztietarako berdina izango da. Onarpen fasean, enborrezko 4 irakasgai arte egin dezakegu azterketa. Eta egin daiteke batxilergoan ikasitako ikasleak, ala ez, hau da, gure kabuz prestatutako irakasgai bat ere egin dezakegu. Ariketa sarbide faseko bera izango da, eta kasu honetan kontuan izateko gutxienez bost bat atera behar da aukeratutako irakasgai horretan, hau da, azterketa hori gainditu behar da. Eta gutxienez bost hori lortuz gero, orduan kontuan izango dugu onarpen nota kalkulatzeko. Gradu bakoitzak hastapen parametro batzuk ditu eta nota hori, kalifikazio hori modu desberdinetan erabil daiteke. Hau da, gradu bakoitzetan pisu bat izango du eta beste gradu batzutan beste pisu batzutan izango du. Eta onarpen faseko kalifikazioen iraupena 2 ikasturtekoa da. Hau da, orain egiten ditugun onarpen faseko irakasgaiak, ekainean egingo ditugunak, balio izango dizkigute 21-22 ikasturterako eta 22-23 ikasturterako. Gero hortik aurrera ja, bakarrik geldituko zen sarbide faseko nota. Nola kalkulatzen da onarpen nota batxilergorako? Bueno, hemen daukagu unibertsitatera sartzeko nota, lehen aipatu duguna sarbide faseko eta batxilergorekin kalkulatzen duguna, eta gero ditugu onarpen fasean aukeratu ditugun irakasgaiak. M1, M2 eta M3 izango dira onarpen fasean egin ditugun irakasgaien kalifikazioak. Beti kontuan izanez, gutxienez bostekoa izan behar dutela. Eta C1, C2 eta C3 izango dira gradu bakoitzak jarritako parametroak. Non balio horiek esan daitezken 0,1, 0,2 edo 0,3koa. Eta modu horretan kalkulatuko dugu gure onarpen nota. Graduaren arabera, kalifikazio berdinekin onarpen nota desberdinak atera daitezke. Hau da, gerta daiteke gradu baterako 11,2ko onarpen nota bat izatea eta beste gradu baterako 12,4ko onarpen nota bat izatea. Eta kalifikazio horiekin beste unibertsitate batzuk, bai publikoak eta bai pribatuak, beste modu batean erabil dezakete kalifikazio horiek eta beste onarpen nota lortuko dugu beste unibertsitate batzutarako. Lanbide heziketatik bagatoz, hau da, lanbide heziketako ikasleentzat, beraientzat ez da behar, beraiek ez dute egin behar sarbide fasea. Bere sarbide nota izango da zikloaren batez bestekoa. Eta hori izango da beraien duten sartzeko nota. Baina bai egin beharko dute onarpen fasea. Eta onarpen nota kalkulatuko da batxilergoko ikasleentzat kalkulatzen den modu berea. Hau da, egin ditugun irakasgaiak, M1, M2 eta M3, eta irakasgai horiei dagozkien hastapen parametroak. Horretaz gain, kontuan izan behar da, lanbide heziketako ikasleentzat zikloaren familia profesionala lehenesten dela familiari lotutako jakintza adarretako graduetarako. Hau da, familia profesionalaren ikasten ari garen zikloaren familia profesionalaren arabera, horrek bidea emango du gradu batzuetarako eta ez beste batzuetarako. Eta matrikula deietarako batxilergoko ikasleekin batera doaz kupo berean. Horretaz gain, lanbide heziketako ikasleentzat izen ematea batxilergoko ikasleetarako jarritako epe eta data bera izango da, eta aurkeztuko dira bakarrik onarpen fasera. Eta derrigorrezkoa izango da modulu guztiak gaindituak izatea lantegitako prestakuntza izan ezik. Eta matrikula eta abar modu berean egin behar dute.
Horretaz gain, sartzeko beste bide batzuk daude, adibidez nazioarteko batxilergoa, Europako batxilergoa da Europar Batasunako ikasketan dituzten ikasleak, eta horien kasuan sarbide nota Urrutiko Unibertsitateak ematen digu nota eta tramite guztiak Urrutiko Unibertsitatean egin behar dituzte. Horretatik aparte, Europa Batasunetik kanpoko ikasketak dituzten ikaslentzat lehenengo tituluaren homologazioa eskatu beharko dute eta berriro Urrutiko Unibertsitatean egin tramite guztiak. Eta beraien jatorrizko herrialdean ez badute sarbide probarik, edo ez badute probarik galditzen, aukera dute unibertsitatera joateko, baina hurrenkeran azkenengoak izango dira matrikulatzeko. Eta hortik aparte, beste proba desberdinak egiten dituzten ikasleek, 25 urtetik gorakoak, 55 urtetik gorakoak, eta lan esperientzia duten 40 urtetik gorakoak, horiek beste kupo batean doaz eta beste proba desberdin bat egiten dute, beste epeekin. Edozein kasutan, aurtengo gida-liburua web orrialdean ikusgai daukazue, eta hor daude zehaztasun guztiak. Bueno, datari eta ordutegiari dagokionez, aurtengo 2001 urteko proba ohiko deialdia ekainaren 8an, 9an eta 10an izango da, eta ezohiko deialdia uztailaren 6an, 7an eta 8an. Asteartea, asteazkena eta osteguna. Aipatu behar da, datak printzipioz behin betikoak direla, baina ordutegia behin-behinikoa dela. Hemen ikus daitekena da aurreko urteko ordutegia. Aldaketak egon daitezke egoeren arabera eta matrikularen arabera ere. Baina beti egongo da ordutegian lehen egunean aurkezpenerako tarte bat. Lehenengo tartea izango da aurkezpena. Eta gero, bigarren ordua ja lehenengo azterketa, izango da hizkuntza bateko azterketa. Azken urtetan euskerazkoa izan da, eta horre ikusten da momentu honetan mantendu egingo dela. Eta gero, badaude beste tarte batzuk non irakasgai bat baino gehiago egin daitezke. Bueno, aurkezpen tarte honetan, sarbide faseko probara aurkezten direna joango dira aurkezpen horretara, eta eraman beharko dute identifikazio dokumentu bat, dana edo pasaportea edo dagokiona, eta matrikularen frogagiria. Matrikulatuta gabe dagoena ezin izango da gelan sartu. Derrigorrezkoa da matrikula egitea. Eta aurkezpen horretan azalduko dira probaren jarraibideak. Eta banatuko da bere koden horrian. Koden horri hau azterketa guztietara eraman behar da, eta hor agertuko da irakasgai bakoitzari dagokion identifikazio kodea. Irakasgai bakoitzaren azterketa egiterakoan ez duzu jarri behar izena, ez da nan zenbakia, ez ezer. Jarri behar dena da horri horretan agertzen den kodea. Hau da, agertuko da, euskara eta literatura kode bat, beste irakasgai baterako beste kode bat, eta orduan hori izan behar da, jarri behar duzuena momentu bakoitzean. Eta egunero eta ordu guztietan eraman behar da kode horri hori. Eta oso importantea, egiaztatu behar da koden horrian agertzen diren datuak, irakasgaien datuak eta matrikulan dituzuen irakasgaiak berdinak direla. Edozein arazoa egon ezkero, han dagoen epaimahaiko kidearekin jarri harremanetan eta berari jakinarazi. Bueno, ikusi dugu ordotegian badaudela tarte batzuk non irakasgai bat baino gehiago dauden. Orduan, gerta daiteke ikasle batek irakasgai bat baino gehiago egin behar izatea. Eta orduan kasu horretan epaimahaiarekin jarri beharko da harremanetan, eta egingo duena izango da azterketa biak jarraian, tartean dagokion deskantsoarekin, eta baina gelatik atera gabe. Baina edozein kasutan, epaimahaiko irakasleak emango dizkio jarraibideak eta berak esandakoa egin beharko du. Kontuan hartu beharreko gai importanteak. Lehen aipatu dugu matrikularen gordekina eraman behar dela. Orduan, egiaztatu aldez aurretik matrikularen datuak ondo daudela. Hau da, benetan agertzen direla egin nahi ditudan irakasgaiak. Ez dela ezer falta edo ez dagoela akatsik. Eta aldez aurretik esaten dugunean esain nahi duguna da aurreko egunetan, ez aurreko orduan edo aurreko egunean. Aurreko astetan edo aurreko matrikula epea amaitzen denetik, azterketa egunera arte badaude tartean egunak, egiaztapen hau egiteko, eta aurreko egunetan konturatzen bagara zerbait txarto dagoela,
aukera legoke akats hori zuzendu ahal izateko, baina aurreko egunan edo aurreko justo azterketa hasi baino lehenago ezinezkoa da olako aldaketarik egitea. Orduan oso importantea da egiaztatzea matrikula ondo dagoela. Beste alde batetik koden orria egunero eman behar dela eta oso importantea da zaintzea eta ez galtzea. Ikusi ze epaimaitan egin behar dugun azterketa. Epaimaiak toki desberdinetan daude. Arabako kampusaren kasuan unibertsitatearen inguruan daude guztiak, Gipuzkoaren epaimaiak gehienak Donostiko kampusean daude, baina badaude batzuk Eibarren ere, eta Bizkaiko kampuseri dagokionez, hainbat tokitan daude, batzuk Leioan daude, beste batzuk Bilbon, Bilboko Ingenieritza Eskolan, edo Sarrikon, batzuk joan den urtean beken egon ziren ere bai, orduan hainbat toki daude eta ikusi behar da aldez aurretik bakoitzan nora joan behar den. Behin epaimain gaudenean, tresna elektroniko guztiak itzalita eta gordeta egon behar dira, bai telefono mugikorrak, erlojuak edo zein motatako tresna elektronikoak edo gailu elektronikoak. Itzalita eta gordeta ikaslearen motxilarekin edo ikaslearen gauzekin. Inoiz ez main gainean edo sakelean edo olako gauzaren bat gertatu ezkero, kontuan izango da intzidentzia eta jakinaraziko zaio epaimai buruari edo epaimaikidei. Eta bere kontuan izan, usea ezoiko deialdian errepikatzen badugu, nota igotzeko edo dana delakoa, berriro matrikula egin behar dela eta berriro begiratu beharko dugula ze epaimaian egin behar dugun azterketa berri hori. Azterketa maituta gero, notak argitaratu egiten dira, eta notak argitaratu ondoren, berrikusketa eskatzeko epea dago, 3 eguneko epea zabaltzen da. Eta eska daiteke egindako azterketen berrikusketa, edozein azterketaren berrikusketa. Zer egiten da berrikusketa prozedura horretan? Egiten den lehenengo gauza da egiaztatu akatsik egon den ala ez. Eta guretzat akatsa da kalifikazioen batura txarto egin dela, adibidez, edo ariketa bat zuzendu gabe gelditu dela, edo olako gauzak. Orduan, olako akatzen bat aurkituz gero, egiten den lehenengo gauza da zuzendu. Eta jarri nota berria, nota zuzenduta. Eta hori izango da abiadura puntu edo abiatzeko nota berria. Orduan, egiten da bigarren zuzenketa bat, beste pertsona batek egingo du bigarren zuzenketa bat eta bere kalifikazioa jarriko du. Lehenengo kalifikazioa eta bigarren kalifikazioaren arteko diferentzia 2 puntu baino gutxiagokoa bada, orduan egiten da batez bestekoa. Eta hori izango da behin betiko nota, behin betiko kalifikazioa. 2 puntuko edo gehiagoko aldea badago, orduan 3. zuzenketa bat egiten da ofizioz, eskatu gabe, eta behin betiko kalifikazioa da izango da 3 horien batez bestekoa. Edozein kasutan, behin betiko kalifikazioak argitaratzen direnean, horrekin amaitzen daia bide administratiboa eta gelditzen den aukera da errekurtso bat aurkeztea errektorearen aurrean. Kontuan izan behar da, azken kalifikazioa alda daitekela. Berrikusketa eskatzen badugu, azken kalifikazioa hasierakoarekin alderatuta desberdina izan daitekela, ala ez, eta desberdina bada, altuagoa izan daitekela edo bajuagoa, hau da, lor dezakegula edo geldi daitekela hasierako baino nota bajuagoa. Orduan, hori pentsatu behar dugu eskaera egin baino lehenago. Aukera dauka ikasle guztiak dute nota hobetzeko. Eta horretarako egin behar dutena da hurrengo deialdira aurkeztu. Eta hurrengo deialdi horretan, sarbide faseko nota hobe daiteke, ala onarpen faseko nota hobe daiteke, ala biak. Sarbide faseko nota hobetzeko, kasu honetan, irakasgai guztiak egin beharko ditugu, hau da, 5. Lehen aipatu ditugu 5, orokorrak eta batxilergoko modalitatekoa. Eta berriro egingo genuke 5 horien batez bestekoa, hori gutxienez 4 kalifikazioa lortzen badugu, orduan batxilergokoarekin batez bestekoa eta lehen ikusi dugun prozedura. Edo onarpen nota hobetu nahi badugu, orduan irakasgai soltuak egin ditzakegu eta orduan aukeratzen duguna. Fase orokorreko irakasgai bat aukeratzen badugu onarpen fasea hobetzeko, adibidez, atzerriko hizkuntza edo euskera, eta bakarrik egiten badugu hori, onarpen faseko nota aldatuko da, baina ez sarbidezko fasea ez dugulako egin fase osoa.
Eta beti nota igotzera aurkeztuz gero, lortutako notarik onena hartuko zaio kontuan ikasleri. Hau da, bigarren nota lehenengoa baino hobea bada, bigarren nota hartuko zaio, baina bigarren nota baxuagoa bada, lehenengo notarekin geldituko da. Ez du inoiz nota bajatuko. Bueno, orain arte azaldu duguna sarbide prozedurari buruzkoa izan da, eta azaldutako hori orokorra da estatuko unibertsitate guztietarako, baina orain hasiko gara onarpen prozedurarekin. Eta hemen azalduko duguna izango da UPV-EHUren onarpen graduetarako irizpideak. Hau da, balio du gure unibertsitaterako, baina beste unibertsitate batzuk, beste irizpide batzuk izango dituzte eta beste prozedura batzuk izan ditzakete. Bueno, onarpenerako irizpideak alde batetik onarpen nota da dugu, lehen ikusi duguna eta aurrerago azalduko ditugu adibide batzuk, hau da, 2 edo 3 irakasgai baloratuko dira eta sarbide notarekin lortuko dugu gure onarpen nota, eta hortik aparte beste irizpide batzuk bere badaude. Lehenengoa da lehenetsitako batxilergoa. Zientzietako graduek eta ingenieritza eta arkitekturako graduek zientzietako batxilergoa lehenetsita dute. 3 gradu hauek izan ezik, arkitekturaren oinarriak, itsasketa eta nautika eta itsas garraioa. Eta gainontzeko graduek ez dute lehenetsitako batxilergorik. Zer esan nahi du horrek? Zientzietako eta ingenieritza eta arkitekturako graduek batxilergoko lehenetsita duenez, zientzietako batxilergoa lehenetsita duenez, orduan ikasleak batxilergo hori egin behar dute. Hau da, zientzietako ikasleek naiz eta nota baxuago izan, beste guztien aurretik joango dira. Eta gainontzeko graduetan ez da hori horrela izango. Eta batxilergotik aparte beste irizpideak bere badaude, proba edo irizpidea bereziak dituzten graduak. Bueno, adibideekin hasiko gara. Bueno, unibertsitateko gradu guztiak 5 arlotan banatuta daude. Arte eta giza zientziak, osasun zientziak, ingeniaritza arkitektura eta gizarte zientziak. Orduan, arlo bakoitzak halako taula bat dauka onarpen nota kalkulatzeko. Nola irakurri behar dugu taula hau edo nola interpretatu behar dugu taula hau. Ezkerraldean agertuko dira arlo horretan dauden graduak. Eta goikaldean agertuko dira gradu horretarako kontuan hartzen diren irakasgaiak, onarpen fasean egin beharko ditugun irakasgaiak. Eta gero 3 multzo ditugu, gorria, urdina eta berdea. Eta irakasgai bakoitza egongo da horietariko multzo batean. Irakasgai bat egon daiteke multzo bakoitzean, ala irakasgai bat baino gehiago. Orduan, nola kalkulatuko dugu gure onarpen nota. Demagun, artearen gradua ikasi nahi dugula. Orduan, egin behar duguna da lehenengo zutabea begiratu. Batxilergo lehenetsia ez. Beraz, abiapuntua berdina da edozein batxilergotik etorrita. Multzo gorrian zeintzuk dira kasu honetan ditugun irakasgaiak. Kasu honetan irakasgai bakarra dago, artearen oinarriak, eta bere hastapen parametroa da 0,2. Orduan, artearen oinarriko kalifikazioa bider 0,2 egingo da. Beti kontuan izanek gainditu behar dugula azterketa hori, gutxienez 5 bat atera behar dugula. Multzo urdinan ditugu diseinua eta ikus-entzunezko kultura. Orduan, diseinuko nota eta ikus-entzunezko nota, edo biak edo bietatik batekin nahikoa izango litzateke, biderkatuko da bider 0,1. Biak baditugu, bietatik onena hartuko da eta bider 0,1. Eta gero, multzo berdean, arte eszenikoak agertzen dira, artearen historiak, atzerriko hizkuntza, euskara eta literatura eta gaztelania eta literatura. Kasu honetan 5 dira. Hizkuntzak egindak izango ditugu sarbide fasetik, eta hauetariko bat egiten badugu, edo biak egiten baditugu, 5 horietatik nota altuena biderkatuko da bider 0,1. Eta horrela kalkulatuko genuke gure onarpen nota gradu horretarako. Demagun geologia ikasi nahi dugula. Orduan, kasu honetan, batxilergo lehenetsita daukagu. Horrek esan nahi duena da, zientziatik etorri behar dela ikasle, zientziako batxilergoa ikasi behar duela. Nola kalkulatuko dugu kasu honetan gure onarpen nota? Multzo gorrian, kasu honetan agertzen dira geologia eta kimika. Bi horietatik
onena hartuko dugu, eta notarik onena, eta bider 0,2 egingo dugu. Gero, multzo urdinean daukagu fisika eta matematika, matematika eginda daukagu sarbide fasean, fisika nahi badugu egin dezakegu, ez da zertan egin behar, eta notarik onena bider 0,1 egingo genuke, eta gero talde berdean daukagu atzerriko hizkuntza, biologia, euskera eta marrazketa teknikoa. Orduan, kasu horretan, onena bider 0,1. Badaude gradu batzuk, adibidez psikologia, multzo bi bakarrik dauden. Kasu honetan ez daukagu multzo berdirik. Gorrian, biologia, filosofiaren historia, gizarte zientzia aplikatutako matematika eta matematika dago, hau uste dut ez dala zuzena, hemen hau urdina izan beharko litzateke, bakarrik daude hauek, orduan balioa bider 0,3 izango da, eta gero urdinan atzerri hizkuntzak, gaztelania, euskera eta atzerriko hizkuntza, notarik onena bider 0,1. Gerta daiteke atzerriko hizkuntzako zutabean, hemen ikus dezakezue batzutan agertzen dela izar bat, asterisko bat, adibidez odontologiaren kasuan. Eta izar horrek adierazten duena da ingelesa dela kontuan izango den atzerriko hizkuntza. Hau da, sarbide fasean atzerriko hizkuntza ez bada ingelesa, frantsesa edo alemana balitz, orduan hemen ez da kontuan izango, eta orduan onarpen faserako ingelesa egin beharko genuke. Bakarrik kontuan izango delako ingelesa. Bestea ez bada izarrik agertzen, hirutatik bakoitzak duena. Eta adibide berezi bezala, bere aipatuko ditugu lehen hezkuntza eta haur hezkuntzako graduak. Kasu honetan, euskara eta literatura irakasgaia bi koloretan agertzen da, urdina eta berdea. Horrek esan nahi du multzo bietan kontuan izan daitekela. Hau da, kasu honetan daukagu haur hezkuntzarako gizarte zientzia aplikatutako matematika eta matematika ditugu 0,2rekin, talde berdean atzerriko hizkuntza eta euskara 0,1ekin, eta talde urdinean euskera eta gaztelania. Orduan, atzerriko hizkuntza, euskera eta gaztelanien artean notarik altuena euskerazkoa balitz, kontuan edukiko genuke bai talde urdinean, bai talde berdean, bietan 0,1ekin. Batean dago atzerriko hizkuntzarekin eta honena euskera balitz, hor euskarazko nota hartuko genuke, eta beste taldean gaztelaniarekin konparatuta hobea balitz euskarazkoa, berriro hartuko genuke kontuan euskarazkoa. Eta horrela kalkulatuko dugu gure onarpen nota graduetarako. Gradu bikoitzen kasuan, kalkulatzen da gradu simpleen hastapen edo onarpen nota. Hau da, demagun fisika eta ingenieritzako gradu bikoitza ikasi nahi dugula, orduan kalkulatuko genuke fisikako onarpen nota, gure onarpen nota, eta ingenieritza elektronikorako gure onarpen nota. Eta bietatik altuena hartuko da. Eta kontuan izan behar da ere gradu bikoitzetan, gradutako batek batxilergo lehenetsita dauka, baldintza hori ere bete behar dugula. Hau da, batxilergo hori lehenetxea izango da gradu bikoitzarako ere. Bestalde batetik badaude proba berezia duten graduak. Gure unibertsitatean dira jarduera fisikoaren eta kirolaren zientzietako gradua, eta itzulpengintza eta interpretazioko gradua. Kasu honetan, probak dituzte, beste matrikulazio epearekin eta ikastetxe bakoitzan egiten direnak, eta proban ezaugarriak kasu hauetan gaitasunak eta trebetasunak baloratzen dira. Eta ez da kalifikazio hori jartzen, soilik gai ala ez gai. Eta proba gainditzeak ez du bermatzen gradutan onartu izana. Hau da, proba gainditu behar da, baina nota ere lortu behar da, baldintzak biak bete behar dira. Eta azkenik badaude beste gradu batzuk non hizkuntzari buruzko onarpen irizpideak dituzten. Medikuntza euskeraz egin ahal izateko, haur hezkuntza eta lehen hezkuntza euskeraz eta haur hezkuntza eta lehen hezkuntza hirueleduna, 5 kasu horietan euskerako B maila bat eskatzen da, B mailaren agiria, matrikula egiterakoan, ez aurrezkripzioa egiterakoan. Orduan hori da gradu hauen eskakizuna. Behin baldintzak betetzen baditugu, onarpen nota daukagu eta gainontzeko baldintzak, nola egiten da matrikula prozedura. Unibertsitate publikoak kupo bi dituzte, bata da kupo orokorra eta bestea da erreserbako kupoa. Kupo orokorran joango dira batxilergoko ikasleak, goi mailako hezkuntzako zikloko ikasleak eta atzerriko ikasketak dituzten ikasleak.
eta ordenatzen dira onarpen notaren arabera. Eta gero beste kupo batzutan bere notaren arabera ordenatzen dira, baina izango dira 25 urtetik gorakoak, 55 urtetik gorakoak, lan esperientzia duten 40 urtetik gorakoak, ezgaitasunak dituzten ikasle, goi mailako kirolariak eta unibertsitate tituludunak. Bueno, orduan, behin-behineko matrikula eta aurretiko izen ematea egin beharko duzue otsailaren 1 martxoaren 31-ra. Nahitaezkoa da hori egitea. Unibertsitateko aplikazioan egin beharko dituzue hori, jarraibideak bakoitzaren zentroan jasoko dituzue, eta hor egingo duzue userako behin-behineko matrikula eta aurretiko izen ematea bere behin-behinekoa. Non ikasle bakoitzak gehienez 8 gradutan eman dezake bere izena, eta oso garrantzitsua da bere lehenentasunaren ordenen arabera ordenatu izatea. Hau da, berak ikasi nahi duena lehenengoa jartzea, bigarren aukera bigarrenean, eta abar. Gero, useko behin betiko matrikula maiatzaren 19-tik 28-ra egin beharko da, eta usea gainditu ondoren, eta notak argitaratu ondoren, aurretiko izen ematearen berrespena egin behar da webaren bidez. Orain egiten duzuena behin-behinekoa da, baina gero derrigorrezkoa da berrespena egitea. Ekainaren 17-tik uztailaren 4-ra. Berrespen horretan, orain behin-behineko prozeduran jarritako graduak alda daitezke edo ordena aldatua. Ordena aldatu edo graduak nahi duzuna. Baina derrigorrezkoa da berrespen hori egitea. Zergaitik? Behin-behineko berrespenatik ona, gauza asko gerta daitezkelako bidean. Gerta daiteke batxilergoa ez gainditzea. Gerta daiteke batxilergoa gainditzea, baina erabakitzea usera ez aurkeztea. Gerta daiteke usea egitea eta gainditzea, baina erabakitzea beste leku batera joatea ikastera. Orduan, berrestea derrigorrezkoa da jakiteko, unibertsitatea jakiteko eta sistema jakiteko zuen interesa hor mantetzen dela eta benetan UPV-HU-ra etorriko zaretela. Eta epea amaitzen denean, ja, ezinezkoa da aldakaterik egitea, ez graduetan, ez ordenetan, ez ezer. Bueno, epea amaitzen denean, egiten dena da, gradu bakoitzean ikasleak ordenatu notaren arabera. Ikasleak lortu duen notaren arabera. Orduan, ordenatzen dira notaren arabera, eta gradu horrek eskaintzen dituen plazen kopuruaren arabera argitaratzen da zerrenda bat. Orduan, zerrenda horretan ikasle bakoitzari esleitzen zaio plaza bat eta ematen zaio data bat matrikula egiteko. Itxordu bat ematen zaio matrikula egin ahal izateko. Eta momentu horretatik geldituko da bere zerrendan agertzen ziren aurreko graduetan itxarote zerrendan egongo da, eta berak jarritako orden horretan hurrengo graduetatik kanpo. Onartutakoaren atzeko aukeretatik kanpo geldituko da. Beraz, aukera dauka aurreko graduetan matrikula egitea itxaron zerrendan dagoelako, baina hurrengoetatik ja esaie deituko. Bueno, zerrenda hauek interneten eta gure web orrialdean agertzen dira, eta ikasleari helduko zaio abisu bat, helbide elektronikoari, matrikula egiterakoan helbide elektroniko bat jarri beharko du, eta horra helduko zaio mezu bat esanez, argitaratu direla, eta sartzean bezede sisteman ikusteko bere egoera zein den. Eta hortaz aparte, gerta daiteke ikasleren batek itxaroten egotea beste unibertsitate publiko matrikularen zain, batzutan epeak desberdinak direlako, eta orduan kasu honetan matrikula egingo luke eta baldintzatutako matrikula izango litzateke. Bueno, zergaitik da hain garrantzitsua ordena ondo jartzea. Ikusiko dugu adibide bat. Unai eta Leire ikasle bi dira eta biek ikasi nahi dute medikuntza. Eta beraien lehenengo aukera da medikuntza ikastea, eta bestela bigarren aukera erizaintza. Eta beraien bien nota da 12,40, onarpen nota. Unaiek berrespena egiten duenean jartzen du lehenengoa erizaintza eta bigarrena medikuntza. Eta Leirek jartzen du lehenengo medikuntza eta bigarrena erizaintza. Orduan, egiten da lehenengo ordenazioa, eta eskaren ikusten dira, notaren arabera ordenatzen dira, eta lehenengo ordenazioko nota gelditu da 12,45.
Eta ez dutenez nota hori lortu, ez dute deituko medikuntzatik, baina bai deituko dute erizaintzatik, erizaintzako nota 11,20 izan delako. Orduan, joango dira matrikula egitera, unaiek matrikula egingo du erizaintzan, eta hortik aurrera ja kanpo geldituko da, bere lehen aukera zelako, eta Leire matrikulatuko da erizaintzan, baina medikuntzan itxarote zerrendan geldituko da, eta erizaintzatik aurrera, 3. agertzen zen graduan, ja hortik kanpo geldituko da. Orduan, amaitzen denean, lehenengo matrikulatzeko epea, jente guztia beti gelditzen dira hutsuneak, eta orduan, ikusten dira zenbat plaza gelditzen diren, eta berriro ordenatzen da notaren arabera. Eta orduan medikuntzako nota, jaitsi egiten da 12,35. Orduan, Leire itxarote zerrendan zegoenez medikuntzarako, Leire deituko dute matrikula egiten joateko, baina Unai kanpo gelditu da eta ez dute deituko. Bere lehen aukera zan erizaintza eta lortu du bere lehen aukera. Beraz, naiz eta nota izan, Leire matrikulatuko da medikuntzan, baina Unai ez da matrikulatu. Horregaitik da hain garrantzitsua ordenarena. Beti jarri, lehenengo gradu bezala, zuen lehenengo aukera. Zuek ikasi nahi duzuenaren arabera. Ze bestela gerta daitezke halako gauzak. Bueno, eta amaitzeko datorren ikasturterako graduen eskaintza eta gutxieneko nota. 21-22 ikasturterako graduen eskaintzan ez dago aldaketarik, aurtengoa mantendu egiten da, eta oro har esan dezakegu 100 gradu baino gehiago daudela eskaintza horretan, horietatik 12 gradu bikoitz daudela, 11 gradutan prestakutza duala egin daitekela, eta 3 gradu nazioarteko aipamena daukatela. Eta hortik aparte badaude beste gauza gehiago, adibidez gradu bikoitzak atzerriko beste unibertsitateekin eta askoz gauza gehiago. Zeretasun guztiak graduko web orrialdean, hemen agertzen den web orrialdean ikus daitezke, gradu bakoitzarako, eta informazio guztia hor dago eguneratuta. Gutxieneko notei dagokionez, gutxieneko nota, argitaratzen den gutxieneko nota beti da aurreko ikasturteko gutxieneko nota. Azken batean, prozedura guztia amaitu arte ezin da jakin aurtengo gutxieneko nota. Hau da, lehenengo matrikulatzeko lehen deialdia egiten denean, nota bat agertuko da gutxieneko nota bezala, baina gero, bigarren deialdia egiten denean, nota hori apurbe bajatuko da, eta matrikulazio prozedura guztia amaitu arte izaten dela irailaren hasieran, ezin da jakin zein den. Orduan, aurreko ikasturteko nota da, jakiteko gutxi gora bera, zen nota lortu behar dudan, ikasi nahi dudanaren arabera, ikasi nahi dudan graduaren arabera. Orduan, 3 gutxieneko nota desberdinak agertuko dira. Ezkerraldean agertuko dira graduak, kanpuska ordenatuko eta. Lehenengo zutabean agertzen da gradu horrek eskaintzen dituen plaza kopurua, plazen zenbat plaza dauden. Eta gero, bigarren zutabean agertzen da kupo orokorra, batxilergo eta lanbide heziketako ikaslei dagozkiona, eta gero gainontzeko kupoak. Orduan, gerta daiteke, bakarrik zenbaki bat agertzea. Adibidez, ingenieritza mekanikoa eta industria elektriko automatika ingenieritzako gradu bikoitzaren kasuan. Hemen agertzen da 11,75 bat. Hori da gradu honetarako pasaren urteko onarpen nota. Eta onarpen nota hau da ohiko deialdian lortu beharreko nota bat. Hau da, gradua ikasi nahi badut, jakin behar dudana da 11,8 lortu behar dudala sartzeko aukerak izateko. Orduan, gerta daiteke bakarrik zenbaki agertzea. Gehienetan olakoak izaten dira gutxieneko notak. Gerta daiteke zenbaki horren aurrean E bat agertzea. Adibidez, arkitekturaren hastapenerako graduaren kasuan. Orduan, E horrek adierazten duena da ezohiko deialdiko nota dela hemen agertzen dena. 6,372 nota hau da ezohiko deialdian sartu den azkenengo ikaslearen nota. Hau da, ohiko deialdian eskatu zuten ikasle guztiak sartu dira, naiz eta 5 bat izan, eta gero ezohiko deialdian eskatu zutenak edo ezohiko deialdian proba gainditu dutenen artean, lortu beharreko nota da 6,3 hori. Eta gero gerta daiteke notarik ez agertzea bakarrik izar bat, eta horrek esan nahi duena da, gradu hori ez dela bete ezohiko deialdian, ez ezohiko deialdian, eta gaindituzkero betetxe sartzeko aukera dagoela. Horiek dira 3 gutxieneko notak.
Bueno, edozein kasutan informazio guztia unibertsitateko web orrialdean dago, unibertsitateko nagusira sartzeko hau da helbidea, eta hor sartuz gero erdian agertuko da unibertsitatera sartzeko bideak atala, hau da gure atala, eta hor dago informazio guztia. Orain dagoena hau da, baina epearen arabera eta dataren arabera informazioa eguneratuta egongo da, eta horra aurki daiteke prozedurari buruz, sarbide onarpena eta matrikulari buruzko informazio guztia. Eta amaitzeko, gure ataleko kontaktuak dira bi helbide hauek, eta horra idatzi ezkero, edozein zalantza argitzeko edo nahi dozunerako, horiek dira gure helbideak zuei zalantzak eta argibideak emateko prest. Eta hau da dena hitzaldi honetan.